Baketik Fundazioak bi ekarpen edo eskaera egin dizkio Eusko Jaurlaritzaren bake eta bizikidetza planari. Lehenbizikoa pluraltasuna, hau da, sentikortasun anitzen ekarpen eta iradokizunak kontutan hartzea. Politikako, legebiltzarreko eta gizarteko eragile desberdinen iradokizunak txertatzeak plana sendotzeaz eta hobetzeaz gain, gizarte bezala garatu behar dugun bake eta bizikidetza prozesua sendotuko eta hobetuko duelako batez ere. Eta bigarren ekarpena, 3 printzipio etiko defendatzeko eskaera. Giza eskubideen urraketak pairatu dituzten biktimen artean, berdintasunerako eta ez diskriminatzeko printzipioa. Azken hamarkadetan gertatutakoa giza eskubideen bortxaketen memoria kritikoari aplikatutako unibertsaltasun printzipioa, bortxaketarik baztertu eta minimizatu gabe. Eta azkenik, bizikidetza sozialaren adiskidetze printzipioa, sistema demokratiko baten balio goren gisa. Baketikek bere kezka adierazi du egun eraikitzen ari diren zenbait diskurtso mediatiko eta politikoen aurrean, eta testuinguru horretan kokatu du Eusko Jaurlaritzaren bake eta bizikidetza planari egindako ekarpena. Fundazioaren ustez, inboluzio etikora daramate diskurtso horiek. Kontzienteki edo inkontzienteki diskriminazioaren diskursoa ari da gailentzen. Baketiken ustez, beharrezkoa da diskurso honi eta orainaldiko eta etorkizuneko bere ondorioei buruzko gogoeta kritiko eta lasaia egitea. Adierazi dutenez, Baketikek dagoeneko helarazi dizkio bake planaren inguruko bi ekarpen edo iradokizun hauek Eusko Jaurlaritzari. Amaitzeko, urriaren 5ean ikasturte berriaren hasiera ekitaldia egingo duela iragarri du fundazioak. Miramarren izango da eta aurreratu dutenez, Iñaki Gabilondo eta Mariano Ferrer izango dira gonbidatu gisa, etika eta politika eta krisia eta bakearen inguruko solasaldian parte hartuz.